Eta dantzan hankekin soilik ez, mingainarekin ere dantzan abilakara, etorri ala, ondo tolestu, doinua sartu, errimak topatu eta bota. Horrela laburbildu dezakegu bertsoa, ez?
Datorrela Ane Labaka, bertsolarian, Ane Labaka Maioz, bertsolaria, kantuan jarriko dugu eta bera. Gogoan dauzkat Andre, bertsolari asko, baimenik ez zutenak, holtza gainerako, zerbait aldatuko zen, hemen gaudelako, kaxarranka gainera, egin dugu salto, zenbat asterisko dun, zenbat bestelako, geratu diren plaza, publikotik kanpo, zenbat asterisko dun, zenbat bestelako, gu hemen gaude gara, izan zirelako. Sortzen jarraituko dugu, baina oraingoan doinurik gabe. Yolanda Garagorri Arregi daukagu orain, Fekorreko Berdintasun Komiteko kidea. Mundu martxan oso aktibo dabilen taldea da hau, buru belarri dabiltza lanean, eta gaur idatzi bat elkarbanatu nahi dute gurekin. Txalo bero batekin jasoko dugu Yolanda. La cúpula de cristal brillaba por sí misma. Te pusieras donde te pusieras, siempre podías vislumbrar un haz de luz, incluso en los días más tristes y oscuros. Estaba en el centro de todo y aún así pasaba totalmente desapercibida. Los transeúntes tenían que pasar por su lado para llegar a cualquier sitio al que quisieran llegar. La gran mayoría de los habitantes no se paraba a mirar. El resplandor, decían, no les deslumbraba. No era cierto. El miedo a lo desconocido les impedía acercarse a observar y mucho menos a escuchar el sonido que procedía del interior de la burbuja. La cúpula estaba poblada de mujeres valientes, niñas intrépidas y algunos hombres atrevidos, o locos, quién sabe. Reinaba el desorden. Cada una tenía su opinión y luchaba, hasta que un día empezaron a hablar entre ellas, se pusieron de acuerdo y aunaron fuerzas. Entonces fijaron sus objetivos. El primero era salir de la burbuja en la que vivían. Entonces gritaron, lucharon como jabatas y al final lograron cortar los hilos invisibles que les impedía vivir en igualdad. Tomaron el mundo. Todas esas mujeres somos nosotras, todas y cada una de nosotras. Y os damos la bienvenida y os animamos a tomar las calles, porque la revolución será feminista o no será. Bueno, ikusi duzuenez, gure herrian baditugu gure kultura adierazle ezberdinak, baina ez baino lehen kokatu gaitezen non gauden. Bilbon zaudete, Euskal Herrian. Jakin badakizue, baina herri honetan gatazka politiko bat bizi dugu. Hemen zaudeten beste lurralde askok bezala, guk ere gure etorkizunari buruz erabaki nahi dugu. Emakumeok gure gorputz eta bizitzen gain burujabe izan nahi dugun bezala. Hemen gatazka armatu bat egonda, bake prozesu bat abiatu da orain dela 2 urte, baina ez dako bakerik emakumeontzat. Alde bakarreko irakurketa bakarra egiten da, garaitua eta garaileen artean.
Baina egunerokoan egiturazko zapalkuntzak bizi ditugu herri honetan. Dela hizkuntza, dela estatuen indarkeria, edo gatazka politiko honen aitortza eza. Eta baita dela ere atzerritartasun legea. Eta honen guztiaren aurrean, erantzuten eta borrokan ari den herri bat dago. Hau esan da espero dugu gustora sentitzea egun hauetan gure artean. Eta noski, borroka hoien artean, zeinen garrantzitsua izan den borroka feminista. Eta nola ez gorde gure memorian, indarrak batzen hasi zireneko ura, edo hasi zirenekoa. Euskal Herrian ere badugu gure errelato feminista. Badugu ere historia, badugu gure genealogiak. Bota diezaiogun begirada bat. Miren Aranguren etxarteren ahotzean, entzun eta gozatu dezagun gure historiaz. Euskal Herriko mugimendu feministak lehen urratsak egin genituen 60. hamarkadan. 1973tik aurrera, Ipar Euskal Herriko emakumeek antolatzeari ekin genion, ezker mugimenduetatik autonomoak ziren taldeetan. 1974an, Euskal Emazteen panfletoa kaleratu genuen, eta dokumentu horretan bildu genituen mugimendu politikoa abertzale zein euskaltzaleetan parte hartzean sentituriko hainbat bizipen. Geure protagonismoa eta erabakitzeko ahalmena eskasa zela salatu genuen. Abortatzeko eskubidearen aldeko mugimenduaren bultzadari esker, Baionan eta inguruetan talde feministak sortu genituen, baita Behe Nafarroko herri batzuetan ere. Hego Euskal Herrian berriz, feministok frankismoaren errepresio gogorraren mende baginen ere, klandestinitatean antolatzeari ekin genion. Auzo elkarte, emakumeak sustatzeko zentro, bokalia, naiz etxeko andreen elkarteen altzoan egituratu genituen ekimenak. 1975tik aurrera, Franco hil eta erreforma politikoa abiatzearekin batera, hainbat aldarri jorratu genituen. Amnistiaren aldeko aldarria, sexualitate askea, abortu eskubidea, naiz dibortzio eskubidea. 1977an, Leioan, Euskal Herriko lehenengo jardunaldi feministetan elkartu ginen Ipar eta Hego Euskal Herriko feministak. 3000 emakumek hartu genuen parte. Emakumeen zapalkuntza unibertsala zela adirazi, eta ordura arte aipaezinak ziren gaiez mintzatu ginen, masturbazioa, lesbianismoa, patriarkatua eta hezkuntza. Non eta nola militatu nahi genuen ere, izan genuen hizpide, eta herri eta auzoetan emakume taldeak eta asanbladak sortzeko konpromisoa hartu genuen. Mila 1981an, Mitterrand sozialistaren garaipenaren ondoren, talde feministen dinamika apaldu egin genuen, eta desagertu egin ziren talde gehienak. Hegoaldean, krisi testuinguru larrian gorpuztu genuen mugimendu feminista. Talde eta asanbladen egiturak indartu egin genituen, lan komisio berezituak sortuz eta aldarrikapen anitzei bide emanez. Besteak beste, indarkeria sexista, natoren aurkako aldarrikapenak, lesbianismoa eta etxeko lanen banaketa. Mila 1984an Euskal Herriko bigarren jardunaldi feministak egin ziren Leioan, eta 3000 feminista elkartu ginen berriro ere. Indarkeriaz, sexualitateaz, erakundeez naiz mugimenduaz hausnartu genuen. Abortuaren aldeko borrokak utzitako ajetik, zapalkuntza anitzen arteko gurutzaketak azaltzeko beharra sentitu genuen, eta hartara, ardatz jakinen inguruko egiturak sortu genituen. Lesbianen kolektiboak, emakumeen gazteen taldeak, etxeko langileen elkarteak, kolektibo antimilitaristak, okupa feministak eta internazionalistak. 80ko hamarkadan mugimendu feminista apaldu egin zen Ipar Euskal Herrian. Mugimenduaren norabidea auzitan genuen hegoaldean. Ordura arte talde feminista autonomoetan parte hartu genuen feministok, eta ordutik aurrera hainbat esparrutan jarduteari ekin genion. Sindikatu eta alderdi politikoetan, akademian, erakundeetan, edo hautagaitza politiko feministetan.
1984an Euskal Herriko 3. jardunaldi feministak egin ziren Leioan, eta 1500 feministok hartu genuen parte. Boterearen gaiaz jardun genuen, eta baita mugimendu feministaren iparraz ere. Agerian gelditu ziren batzuk eta besteok genituen estrategia ezberdinak. Militatzen hasibirri ginenak, feminista helduagoen eztabaidak ulertu ezinik, Euskal Herriko emakume gazteen bigarren topaketak antolatu genituen barrian. Ondorioz, batipat herri eta auzoetan herriko talde feministak eta neska gazteen taldeak sortu ziren txoko askotan. Belaunaldi berriek kaleak astintzeari ekin genien. Mainstreaming eta empowerment kontzeptuek sona hartu zuten 1985ko Beijingo konferentziaren ostean. Erakundeetan aldarrikapen feministak jorratu ziren, eta unibertsitatean zein administrazioan berdintasun politikak, diagnostikoak eta planak garatu ziren. Horrek mugimenduari erronka berriak ekarri zizkigun. 2000 urtea inflexio puntua izan zen mugimendu feministarentzat. Globalizazioari eta neoliberalismoari aurre egiteko sare berriak eratu ziren munduan, eta testuinguru horretan auspotu genuen emakumeen mundu martxa, pobrezia eta indarkeri sexistaren aurkako martxa. 2008an Euskal Herriko 4. jardunaldi feministak egin ziren Portugaleten. 1000 emakumetik gora elkartu ginen, giro honean eta ilusioz. 3 eztabaidagai nagusia izan genituen: erakundeetan parte hartzea, indarkeria sexista eta sexu identidadea zein gorputza. Mundu berrian sare eta geruza berriak garatu genituen. Nolanahi ere, erronka zarrei ere erantzun beharra sentitu genuen. Aborto eskubidea, mendekotasunaren legea, zaintzarako eskubidea, krisi ekonomikoa eta lan baldintza prekarioak. Feminismoa hainbat esparrutara edatu zen, eta ondorioz jario feminista edatu dugu. Bai talde berriak sortu direlako, bai herri mugimenduetako feministok ahalegina egin dugulako ikuspegi feminista txertatzeko. Etengabe jarraitu dugu lanean, eta horren ondorio da gaur egungo aniztasun eta indar feminista. Izan badira duela 30-40 urte sorturiko taldeak. Badira ardatz jakinen arabera antolaturikoak. Badira herri eta auzoetako talde berriak, kasu askotan neska gazteen eskutik eraturikoak. Badira erakundeetan jarduten duten feministak. Badira kazetaritza aldatu dutenak. Badira ikasketa feministak etengabe sustatzen dituztenak. Badira talde mistoetan tinko borrokan jarraitzen dutenak. Badira mobilizazio geroz eta jendetsuagoetan parte hartze sutsua dutenak. Mugimendu bizia eta lotsagabea sortu dugu. Edan dugu transexualen mugimendutik, bazterreko kolektiboetatik, teknologia berrietatik, arbasoetatik, feminismo erradikaletik, zapalkuntza hirukoitzatik, feminismo beltzetik, aintzinako teorilari zein berrietatik. Berrinterpretatu dugu gure gorputza, berrirakurri ditugu gure afektuak, saretu dugu gure elkartasuna, politizatu dugu gure etorkizuna. Martxan hasi ginen, eta martxan jarraituko dugu denok aske izan arte. Euskal Herriko emakumeon mundu martxa, gurean ere indautsu. 20 urte beteko ditu laster emakumeen mundu martxak, eta nola hasi ote zen dena? Ez alda uberena bertan egon zirenek asaltzea ba. Igo daitezela mesedez estenatokira, Izaskun Guarrotxena eta Elena García. Non ditugu, bertan, salo bero bat. Arratzaldeon bikote. Bueno, hemen ditugu gure artean, beteranak, ez? Bueno, beste batzuk ere badira hortik, ez? Bai. Bueno, askotan esaten den bezala, mundu asko duzue eta munduko sisterrak ere ezagutzen dituzue, ez? Bueno, mikrofonoa jarriko dugu lehenik eta behin, ondo? Badabil, ez? Bai. Vale, bueno. Zurea? Bai, uste bai, ez da? Bai, Entzuten da. Bueno, esaten genuenez, munduko sisterrak ere ezagutzen dituzu, ez? 2018 honetan Euskal Herrian elkartu zarete berriro, bueno, nola izaten ari da berriz ere elkar ikuste hori?
Ointxe bertan unkigarria. Egia esan da, pasaren astean hau prestatzen hasi ginenean, ez genekin oso ondo, ezagun baten bat topatuko genuela hemen, eta ointxe bertan esan digute, gagela una small family. Eta egia da, elkartu gagela ezagutzen ditugu hemen etorri diren asko, eta alde batetik posa, eta beste aldetik espero genuen ez ezagun asko ere hemen egotia, ze horrek esan nahi zuen erreleboa eginda zegoela, eta gaztetasunaren aldetik ere parte hartzea handiago izango dela. Dena den, oso unkogarria da guretzat batez ere mundu martxarekin berarekin berriro hemen topatzea. Eta ezagunen artean, gure bidaiarik ezagunena kakun egon da nazioarteko topaketa guztietan, eta berak ezagutuko ditu. Bai, gaur aurkitu naiz hemen dauden batzuekin, egon garela hainbat munduko herrialdetan, bai egon ginen Bigon, egon ginen Perun, egon ginen Kigalin edo Burkina Fason. Aukera auki dugu elkarrekin ezagutzeko zer dan feminismoa beste herri batzuetan, nola ulertzen dugun feminismoa, nola ulertzen dugun mundua, eta zer garrantzitsua den guretzako parte hartzearena horrelako nazioarteko sare batean. Kontutan izan guretzako oso garrantzitsua izan zala lortzea Euskal Herria izatearena nazioarteko sare batean bere delegaritza propioa inolako inposaketarik gabe, eta hori izan zen momentu horretan 2003an izan zala lorpen handiena guretzako. Ta apur bat nostalgika jarrita, nola oroitzen dituzuen mundu martxaren lehen urratsak Euskal Herrian? Zaila izan zen lortzea, baina gero nola izan ziren urratzoiek? Dena ez dugu kontatuko, Ez. Esan digute Sekreto? politikoa bakarrik kontatzeko. Argazki batzuk ere ikusten ari gara, bitartean. Politikok izuzena dena bakarrik. Bestea, nahi bauzue gero. Tabernetako egorako. 2000 urtean zuzenean hasi ginen hau antolatzen, igungo alardeen aldeko ekintza bat prestatzen ari garenean, etorri zitzaigun Lanbroa kolektibokoak, etorri zitzaizkigun eta kontatu ziguten munduan zehar, mundu martxa bat antolatzen ari zala, eta gure Euskal Herri txiki honetatik mundua oso urrun gelditzen zitzaigun momentu honetan, eta ikusi genuen alde batetik nahiko instituzionala zela, eta bestaldetik oso urrun, mundua oso hemendik kanpo zegoela. Eta hasi ginen hilabete batean antolatzen, maiatzan izan zen, eta ekainean hiriburu guztietan ere auzo martxak antolatu genituen, baita sinaduren bilketa egin genuen, eta gegurrian beste martxa bat, manifa nazional bat egin genuen Donostin, eta beste martxa batzuk hiriburuetan. Eta zikeran, eztabaida oso mingarriak esateagaitik, edo luzeak, edo potenteak izan genuen ia zer jarri behar genuen aurrean, ezta? Euskal Herriko mugimendu feminista bera, edo Euskal Herria nazioa bera, ezta? Eta horren galtzen genuen, edo genituen orduak eta egunak. Eta ikusi duzuenez irabazi genuen batzuk. Ez da bai asko. Bai, eta azkenean erabaki genuen, amankomuneko puntua zeintzu zirela pobrezia eta indarkeria sexista zalatzea, hori jarri genuen mahai gainean importantea lehentasuna moduan, eta mundu martxak emoten zigun aukera kaleak okupatzeko eta feminismoa berpizteko. Eta halan izan genuen 2000 urtekoa, gero 2002ko Pariseko foro sozialean hasi ginen berriro pizten 2005ko martxa, eta bilgunekoek tigaka egin zuten Euskal Herriko mugimendu feminista berriro tren horretan sartzeko. Eta guretzako mundu martxaren proiektuarekin hasi ginean 2005ko ekintza izan zen importanteena eta pizgarria izan zena benetan orain mundu martxa dena ikusteko eta ulertzeko, ez? 2005 urtean nazioarte mailan onartu egin genuen emakumeen mundu karta izadiarentzat, eta egin zen hasi zen Brasilen eta gero bukatu zen Burkina Fason eta egin zen erreleboen martxa bat, ez? Orduan Euskal Herrian jaso genuen erreleboa maiatzaren 24an eta bukatu entregatu genuen edo eman genien Frantziako mundu martxakoei Marseillan
maiatzaren 28an, ez? Hor ere bazegoen elkartasun manta, herrialde bakoitza bere zatitzoa jarri behar zuen, ikusi duzuela argazki bat, hemen daukazuna, guk ere gure zatia jarri genuen, hainbat herrietan zatia eraiki zuten, eta gero denon artean erabaki genuen zein zan, Baionan erabaki genuen, eta ja Marsellan abesti bat egin genuen orain bezala, konstituzioari ezetz, justo Europako konstituzioaren kontrako mugimendua zegoen, bertan ere parte hartu genuen, eta gero jaurriaren 17an, Ouagadouguen, Burkina Fason parte hartu genuen mundu martxako azkenengo ekitaldian. Egia da ere, Euskal Herriko mundu martxak erabakitzen duela 2005 arrazoi martxan jarraitzeko manifestu ateratzen du, eta hor erabakitzen du Euskal Herriko emakumeen eskubideen karta burutzea. Egia da oso prozesu luzea, baina polita izan zela, eta 2008an karta hori aurkeztu egin genion Euskal Jendarteari. Eta ja, hasi ginen prestatzen 2010ko emakumeen mundu martxa. Hor ere, gure lema zan, 2010 arrazoi ditugu oraindik jarraitzeko martxan, beraz, mobilizatu ginen horrez berdina zan, herrialde bakoitzean egin genuena izan zan, momentu berdinan, martxoaren 8tik, martxoaren 13 arte, munduko hainbat herrialdetan denak mobilizazioak burutu genituen, bakoitzak nahi zituen eta nahi, hau da, ardatzak dinak konpartitu genituen, indarkeria, pobrezia eta beste hainbat, baina bakoitzak diseinatzen zuen edo jartzen zuen mahai gainean nolakoak izan zen. Eta gero ja, hortik ja sartu ginen ere, hortik ere autobus furgoneta bat egin genuen, Euskal Herri osotik bueltaka ibili ginen, eta gero ja, Bai, eskubideen karta oinarritutako plataforma bat sortu nahi genuen aldarrikapen taula, ezta? Eta aldarrikapen taula hori hartu genuen herriz herri, mural, herri bakoitzean mural bat egiten, herri bakoitzeko aldarrikapenarekin, eta, Izaskun Madariagak diseinatu eta Miriam Okagizek egindakua eraman genuen, hau, Burkina Fasora fasiste baten... Kongora parkatu. Kongora eraman genuen fasiste baten estatua estaltzeko, ez ikusteko. Eta, hau izan zen gure 2010ko ekintzarik nagusiena. Handik, dinamizazio taldea edo plataforma beraren parte hartzaileak aldatzen hasi ziren, batzuk desagertu ginen edo bidean beste gauzetan hasi ginen, eta berria sartu direnean, 2015ko ekintza antolatu zuten, Europako karabana, martxoaren 8an Kurdistanetik aterata, urriaren 17an Lisboan amaituta, hor ziren leloa gure gorputzak, gure lurraldea danak martxan aske izan arte, hasiak hartu genituen simbolo moduan, eta hemen dekozue urte horretako hasiaken bilduma. Eta zergaitik ekarri mundu martxa Euskal Herrira? Ze antzekotasun zeuden martxa eta Euskal Herriko mugimendu feministaren helburuen artean antzekotasunik egongo ziren, ez? Bai, batez bele, lelo nagusiak edo hildo nagusia, bai pobrezia, bai indarkeria sexistaren salatzea, Euskal Herriko feministok hasietatik zorregatik beti izan dugu lelo edo gulea darrikapenen artean. Orduan, adostasuna horretan, adostasuna genuen lortu behar, zen gure gaiak, ziren gure gaiak, ez da? Eta badira, gainera nik uste dut lortu genuela ere plataforma zabal, anitz bat sortzearena eta jende asko eta emakume asko parte hartzearena mundu martxaren ekimenetan, azkenean oso modu pedagogikoan planteatzen ziren, proposatzen ziren ekimen guztiak, herri guztietan hainbat emakume adin ezberdinetakoak aniztasunean beti oinarrituta lortzen batzen ziren eta lortzen zuten denen artean erabakitzea zemotatako ekimena egitearena, nazioarteko sare batean parte hartzeak ematen dizu aukera handia, bai, zuk ezagutzeko munduan beste munduko bat herrialdetan zer gertatzen ari den, baina baita ere Euskal Herrian zer gertatzen ari den munduak ezagutzeko, ez? Batak bestea elikatu du beraz. Ikusten dugu moduan, aretoa bete egin zaigu gaur astelen buruzuri batean, indartzu dago gure mugimendu feminista. Ze indargune ikusten diozu Euskal Herriko indargune, ze indargune ikusten dizkiozue Euskal Herriko mundu martxari?
Bueno, nik uste aretoak ikusten dala, ez? Euskal Herriko mugimendu feminista bizirik dago. Egia da oso urte potentea izan dugula aurtengoa, 2018koa, argi dagona da aukera ematen duela horrelako plataforma bat, horrelako antolakuntza nazional bat, non biltzen garen hainbat herrietako emakumeak, Euskal Herriaren barne gauden hainbat emakume biltzen garen eta proiektu amankomun baten alde egiten dugula, ez? Emakumen hor daukagu indarkeria eta pobreziaren aldarrikapen nagusienak, bestetik ere, nik uste dut, balioan jarri behar dugula, 2003an hasi genuen indarkeriaren kontrako protokoloa, momentu honetan mobilizatzen gara edozein emakume bat erabiltzen dutenen Euskal Herria eta lortzen dugu hainbat txokoetan mobilizatzearena, bestetik ere plataformak eta mundu martxak ematen digu aukera feministak esan dugu herri ezberdinetakoak, baina ere kolektibo ezberdinetakoa, dago mugimendu feminista autonomoa, bestetik daude alderdi sindikatuetako emakumeak, badaude ere mugimendu sozialetako emakumeak, eta ematen du aukera, esperientzia ezberdinetatik eta gauzak egiteko modu ezberdinetatik ere, elkarrekin bide bat eraikitzeko, ez? Eta uste dut ere, 11. nazioarteko jardunaldia da, gaur hasiko dena Euskal Herrian, eta horrek esan nahi du guk hasi ginen orain dela 15 urte, hori esan nahi du errelebola dagola, eta nire ustez hori da azkenean indargune nagusietako bat. Dagoeneko 20 urteko ibilbidea egin dugu, eta ez dugu geratzeko asmorik, ez da itxaropenik falta ez, ere ez, belaunaldi berrietan. Bueno, beti da espero duguna baino gitxiago, ez? Beti espero. Bueno, nola ikusten duzu etorkizuna, eta ze mezu bideli nahi duzu hemendik? Bueno, batez be feminismoa bizikera badela eta feminismoa bultzatzeko apostua egin behar dugula, ez da? Hori guretzat ezinbestekoa da. Eta ezin garagetzean gelditu, eskubideen defentsa antinko egon behar gagela hemen. Ezin dugu ahaztu, orain arte, hemen gaude beste batzu lehen, gu baino lehen egon direlako, eta gure genealogia zaindu eta ezagutu behar dugu. Eta bestaldetik, aniztasuna hitz bat baino gehiago izan behar dela, eta hori kontuan hartu behar da. Eta, nik uste dut Helenak bota dituela elementu oso garrantzitsuak, baina nik nahi dut beste bat esan, eta uste dut oso garrantzitsua dela, emakumeak antolatu behar garela, antolakuntza oso garrantzitsua da, eta beraz, ni deituko nituzke gurekin onera etortzea, gaur egun mundu martxaren antolakuntzan parte hartzen duten erakunde guztiak. Hainbeste lurralde daude munduan, hainbeste esperientzia, bakoitza bere berezitasunetik, baina denok martxa beraren parte. Orain bai, bihotz-bihotzez ongi etorria eman nahi dizuegu guztioi, eta bakoitzaren lurraldearen izena esaten dugunean, altzatzeko eskatuko dizuegu eta zutik geratzea, bai? Beraz, ongi etorri Alemania. Alemaniako lagunak ere altzatu. Ongi etorri Argelia. Argentina, ez lotzatu eta altzatu. Ongi etorri Belgika. Ongi etorri Benin. Ongi etorri Bolivia. ongi etorri, quedaros de pie. Ongi etorri Brasil. Burkina Faso. Cataluña, Centroáfrica, ongi etorri Chile, Cote d'Ivoire, Cuba. Geratu zutik, quedaros en pie. Ongi etorri Amerikako Estatu Batuak, ongi etorri El Salvador, ongi etorri Euskal Herria,
begiratu, zutik. Ongi etorri Filipinaz, ongi etorri Frantzia ere. Ongi etorri Galizia, Guatemala, Guinea, Kenia, ongi etorri Kurdistan, ongi etorri Mali. Quedaros de pie. Ongi etorri Marruekos. Ongi etorri Mexiko. Níger. Pakistan. Palestina. Ongi etorri Peru. Ongi etorri Quebec. Sahara. Ongi etorri Somalia. Ongi etorri Sudafrika. Ongi etorri Sudan eta Suiza ere. Ongi etorri Tanzania, Túnez, ongi etorri Turkia. Ongi etorri Uganda. Turkia. Ongi etorri Via Campesina. Eta ongi etorri Zimbabue. Ongi etorri denei. Eta orain mesedez, zutitu danok eta geratu zutik aurresku bat zuen omenez.
Eskerrik asko Ibaibe eta Eneritzeri. Eta orain, delegazio guztien izenean, Grasa Samok hitz batzuk esango ditu, beraz, igo daitela. Bai, hemen dago. Baduzu. Kaixko. Buenas noches. Good evening. Bonsoir. It's very, very, very good honor for me to be standing here this time to welcome all of you on behalf of the International Committee. It's a very good opportunity for all of us to be here in this special moment of our 11th international meeting. The Sisters of Basque Country, they have been working for more than 1 year to be able to host us in this week for a full agenda of work, a full agenda of rethinking the journey that we have been coming from for more than 20 years. Some of this history has been shared here, and each one of us that we are here, we know where we are coming from. We know the struggles, we know the achievements, and we know the challenges that makes us to be here together, to be able to rethink the journey that we have forward. We have a very busy week to spend here, but we really, really want to take this moment to thank each one of you who joined us this evening. Some of you are not going to be with us during the week, but you made your time to join us in this special moment. But we want to thank, above all, the members of World March of Women here in the Basque Country and all the allied movements who have been giving their time and their energy to create this special moment and to prepare everything we need to be in your country. We want to thank those who were able to facilitate all the processes for us to be here in your country, and we will make good use of the time and the very good hospitality that you are giving us. And this opening ceremony, it's a very special one, full of emotion, full of message, a positive message, full of wisdom that comes from what we build with every woman that we touch in our daily lives. Thank you to the women of the Basque Country. Thank you to the city of Bilbao. Thank you. A very, very special thank you to the women that are left out or back home in your countries. Because it's on behalf of those women that all of us, we are here. Thank you to those who will be doing everything they will be doing to ensure that we are using the time to focus on our work this day. We know that someone will be cleaning for us, will be cooking for us, will be ensuring that everything is in a good way so that we can take this week into something very special. We came here with a purpose, and we believe that in the end of the week, we'll have a lot to say and we'll have a lot to take home.
I thank to the team that was here, our sisters from the National Coordinating Body of World March of Women, but especially to all the allied movements who joined this special moment of the 11th International Meeting of World March of Women. Thank you, thank you, thank you. We say, seguiremos em marcha hasta que todas sejamos livres. Seguiremos em marcha! Seguiremos em marcha! Gracias. Eskerrik asko. Bueno, eta jarraian, Bilboko Lakora abez batzaren kantuak entzuteko aukera izango dugu. Soy soñar, marimundilenak, gardenia gorila,
babestuko ditugu logika guztiak, kolokan jartzen dituzten begiradak, larruak, ahotsak, inungo geltokietako, komunetako historioi eskorez zera behar. Zaurgarria kopetan idatzia duten gorputza, lurraren da, lurralde zaintzaile kartsua. Ies egin nahi ez duketen destinurik gabeko ieslariak, ertzetatik mundu osotzen dutenak. Mundu osotzen dutenak. Mundu osotzen dutenak. Mundu osotzen dutenak. Ibilian, indartuko aldarria, sabeletik eztarria, eztarritik mundura, zabalduko